sentimentu dira, amorua. Bart, gertaturiko erailketak berriz ere mahai gainean jarri digu bizi dugun erroko matxismoa. Erailketan matxismo horren zentzurik gogorrena, gordinena da. Medioetan, gizartean, iskanbila sorrarazten duena. Ulergaitza egiten zaigu 21. mendean horrelakorik gertatzea. Ulergaitza berriro ere beste emakume baten heriotzaz hitz egin behar izatea. Hala ere, gure gizartearen oinarrian, patriarkatuan aurkitzen dugu matxismoa eta horri aurre egiteko erantzun eta jokabide integralak behar ditugu. Eragile guztiok batean erantzun eta aurre egiteko arazoa da sexismoarena. Garai batean, uste genuen belaunaldi berriak, hezkuntzari esker libreak, parekideak zetozela. Baina hori horrela ez dela jakin badakigu. Matxismoa ez da iraganeko kontua, eta egun gaztetxoetan ere errepikatzen dira sarri rol sexista. Horregatik, benetako hausnarketa egiteko unea da. Argi baitago zerbait gaizki oso gaizki egiten ari garela. Horren seinale ditugun erailketak, ditugun salaketak, horren seinale ditugun emakume beldurtuak. Gizarteren erdia diskriminaturik bizi da, gizarte erdia zapaldurik. Gaur, hemen gaude denok mindurik bihotza esku batean duguna. Baina hemen lana egunerokoan dago. Denok eskuetan, edozein dituko matxismori kristot esanez. Jarrera sexista dituztenan publikoki salatu. Hala ere, lehena gara honi aurre egiteko lan egingo duguna. Gure konpromisoa hartu nahi dugu gainerako eragile eta erakundeekin elkarlanean arazo hau errotik iraultzeko. Biziko udal gobernuaren aldetik, berriz ere gure besokalari beroena sendiari eta herritarrei dei egin burutuko diren mobilizazioekin bat egin dezaten. Nik hau batez, udal batza osatzen dugun alderdi eta duteko adierazpen irakurriko guztez. Gauza gertatutako erailketa sexistaren aurrean udal adierazpena. Tamalez, oso berriak beste behin ere, Bart gertatutako erailketa sexista salatu behar du. Eta bide batez, familia eta gertukoi bere doluminek sentikorrena adierazi nahi dira. Atzo, 2008ko martxoaren 25ean, Tolosan matxismoak emakume bat erail zuen. Ez da lehena, eta zoritxarrez ez da azkena izango ere. Matxismoa gure sozietatearen egituretan errotua baita. Emakume izateagatik erailtzen dituzte. Berdin dio zein klase, zein jatorri edo zein egoeratan aurkitzen den. Emakume izatea da esku faktorea. Askotan, matxismoari beste diskriminazio batzuk gehitzen zaizkio. Indarkeria matxistaren aurrean emakumea ahultuz eta bere egoera komplikatuz. Tolosan gertatutakoa gizartearen isla da, eta zerbait gaizki oso gaizki egiten ari garen seinale. Beharrezkoa da gaitz horren konponbidea gure gizartearen lehentasuna bihurtzea. Denbora bakarrik ez du arazoa konponduko. Belaunaldi gazteetan errepikatzen diren rol estereotipatuak erakusten ari zaizkigun bezala. Erantzunak integralak izan behar dira. Protokoloak, pertsona formatua, eragile feministekin koordinazioak, hezkuntzan gertatu beharreko aldaketak, komunikabideen erantzunkizuna. Denok elkarrekin ez bagoaz, konponbideak ez dira eraginkorrak izango. Tolosako udalak, arazo horren garrantziaz jabetuta, indarkeria matxistaren kontra lanean jarraitzeko konpromiso irmoa adierazi erakutsi nahi du. Eta erailketa matxista hori dela eta Tolosarroi dei egiten dizuegu zuen erantzun irmoa eman ezazuen izan dezan. Baina erraz irakurriko dut, Berdina, deklarazio